Donostia. Nik baino, alaren guztiez gazitzen dut. Saturnino lorazairea naiz. Alderdi eta kolorategiak bizaintzen ditut. Ene, Miki, ikusten alduzu? Bai, ez nuen, sekula, hainbestezen, batera ikusi. Begira zazu gora, gutxi. Nes, etxe horrek gutxienez, 15 pixo izango ditu. Baita goi ere, bate jartzen zuen. Segi dezagun horrela. Aizu, eta hau, zer ote da? Zer zainen du, hori honek. Bai, espazio trikopidatia, esarkitzen. Errepidertuak, akitxmatzuk zeudela. Beno, ez garen enterastorri begirak egiteko, guazen aurrera. Ondo zaudeten burutik, ez emazura ikusi? Eta zu nola zabiltza, tira rapatu gaituzu. Eta zu ez emazura ikusi? Semaforoa, tramankulo honi semafora deitzen aizaio ba. Bai, ara zaio. Eta primeran ikusi dugu, eta 3 kolore ditu, gorria, horia eta berdea. Ez da dala? Bai, ara da. Eta izakitu ez zer dugu ditzen? Bai, aizu, lotza galdu gabe! Kontxo, falta zena koloreak aginteak ematen. Eta, zenbat denbora behar dugu semaforoaren begira? Pizka bat, arituko ditu. Eskerrik asko gizon. Eskerrik asko azalpenagatik. Ez dugu ez berriro sartzeko. Guazen, Miki, berdea jarri data. Agur, bai. Igarrikoak ez dira hain politak. Bai, eta ikusteko zu zenbat errazki daude batetik bestera. Iazkut hartok Miki, minik hartu gabe. Berriz etortzen banaiz, ez berriro ez gauziak zarea biziko. Utzik zazu pakean. Aurrera etortzen garenean harrapatu gaitu dituzu uraia gina. Bai, arazoi dut, beste baterako utziko ditu. Ai, Miki, ekarri dazu lore sorta batu zaintzeko. Bai, baina politena bituko ditu. Baina, zertan duzu hau? Aizu, zertan zaintzen lorategi barruan? Nire batean ez da lore sorta bat egite. Baina lore hauek ezin
hartu, apaingarriak dira. Hortxe bat, plater polit batean jaiteko ditugu amaitzeko hartatuko. Lore hauek jardinak barutzeko dira eta gainera nena esan daria. Azkara, atera zailan dute sortu. Baina, zuk bai hartuko dituzula ez bazara azkar lorategitik atzeratzen. Guazen hemendik niki. Hemen ez dago gauza honik. Bai, guazen.